hemen solo desente luzea egite, eta solo hau bai daukatela ikasita, osea, ez dut asko improvisatzen. Igual ez atitxon bat bai, baina bai gehiena ja atera inun, bere garaien akordeoien gainen jotzeko zatia, nik sortu nun, eta normalen beti berdintxua jotzet. Aber zertaz guatzen naizen. Ba. Opa, xetan dut. Iapa, hortxe. Ja, zut daukat, montatzea. Lehenengo buelta egiteko instrumentala, eta gero abeslaria saltzea. Klarineta. Claro, hemen guainikan kontzertu grabatu zanen siak zeuden, maskariak jendea, zen azkar. Vale, soloi fatal junda. Aparte, desafinatu da berriro, leheno komentatu dizuet, igualdi honekin da, afinatu inbar dela gitarra asko, ze asko aldatzen zaio, zera. Behintzat, bestela kontzertukoa da oso desafinatuta, pode ser baita. Bai, hau afinatuta da. Kontzertu negunen, auskalo. Baita nola gozan gitarra momentu hortan. Aparte, justo kontuatu naiz, hemengo grabazioan, soloa nik esan detena jotzen nula beti berdina, más o menos, pues justo kontzertutan ez. Ikusiko nun, jenaiz guatzen soloataz, improvisatu ngot, eta improvisatu inun. Orduan, oain jokoet, ikasi nuna bere gari, vale? Berriro jokoet soloa, zer gustatzen. Eta gitarra desafinatuta momentu hortan. Es lo que hay, direktoan azkenen desafinatzen jutea, eta afinatzeko denbora un eukio, eta esan abestita arte.
berriro hartuko soloan ondoren, ze soloan bukaera bai solapatetela akordekin bezala, eta hori daukat pixka eta ez duta, orduan, nola, repasatzen egin zen, pues, repasatu ingo du. Bukaeran, solon bukaeran horritatela, hemen iteet, do, hoi da. Vale, hori iteet do novena, do, fa, eta, ez, vale. Hoi da. Eta hemen iteet, hoi da. Bai, hoi izango zen. Eta juten ezea hasiera berriro. Vale. Placer bat berri izan der. Gero arte. Venga, Jurgi. Aio. Ba, aio. Buena. Eta hasiera. Hoy estamos tan bocara, vale, ya más o menos. Guatuta. Do menor. Fa, mi, fa, todo. La bemol mayor. Do menor. ¡Aupa, Mauro! Hor ja sartzen gara bukaera. Turn around. Eskerrik asko! Aupa, aupa.